Bakoitzak bere aleginak egitean datza eta norberak bere ohiko harremanetan euskera erabili. Cada uno en la medida que pueda hay que usar el euskera un poquito en la vida del día a día. Eta hori lehenengo eta garrantzitsua da giro alaitzu eta atsegin batean gaurkoa bezalakoa. Euskera jaia da, ez da txapa. 16 urte baina gehiago duten herritar guztiok eman dezakegu izena. Euskara ulertzea nahikoa da. 11 egunez, ahobizi edo belarri prest iturra soinean eraman eta hizkuntza ohiturak aldatzeko ariketa egingo dugu. Beraz, parte hartu, izena eman. Euskara udalea, euskara egia. Por mí que no se preocupe, no diré ni una palabra por un plato de comida. Quien no se baña no cocina, los niños tienen hambre. Los Manolos, amigos. Arriba, arriba, más arriba. Los del fondo también. ¡Madre mía! Bueno.